Bai, egiz esan ja, gabiz ja pretemporada benetakoan, on ja partido serixoak azten dira, hasta azken honetan ja Ibarren kontra azten gera eta ostiralian Olimpikeen kontra, eta bueno, ja nik uste eta ja serixo hartzeko gauzia dela, eta ja ikusten joan beharko gera, ber gurankak zemuz di joazen ez. Bai, ez nik uste da hasiera batian pretemporadak ondikan ondorixoak atatzeko aukera ez dela ematen, ez? Ikusten da hastiak ez diala preparatzen partidorako, baizik eta karga hartzeko, ez? Partiduak afrontatzen dira entrenamendu bat beste bat bezala, baina, bueno, klaro dagoelako ekipo baten kontra zenbait aukiko egun datorren urtean ikusteko, aukera politxe izango gara, ez? Aukera eukiken ikusteko Aletixan kontra eta ekipo oso da kabela argi dau eta partio zaila izango gara, ez? Bai, positibo da izan, egiz esan senti horretan aztian nahet eta, bueno, esperantzak eta urten eukieten suerte txarrori alde batela lagako dutela, ez? Bai, ni nire buruakin konfiantza ondisa dakat, badakit hankak erantzuten baiabe nire minutuak eukiko itxutela eta nire importantzia eukiko dela ekipoan, ez? Sentsazio hori dakat, entrenadoriak ere hori transmititzen dira eta hori azkenian batek hori sentitzea eta gogori eukitzea dela usteet importantia, ez?